Amoa laburbiltzen duelarik. Hortz, oldarbiaz, ditipunta hausikitzen diadanunean. Hizkuntza politika eraginkor bat bideratzen dinat. Bihitzetan, higan gozatuz. Puntu kakots, puntu kakots, puntu maha. Alabak, Kaizan kasetaria. Eta alde egin behar izan zuten, hain zuzen ere, ez zirelako zideztunak. Ez zutelako men egiten estatuaren erlijio ofizialaren pean. Eta misioa arriskoa zuten, eta ez zuten beste biderik izan alde egitea baino. Gaurko bere bigarren poema irakurriko dut, Urtzi Orrutuko Etxeak itzulia. Libre, bizi. Bost asola belarra jatea. Itzaletan zein brizaran. Bost asola lastozko ohea daukadan. Edo lurrean bertan egiten dudan lo. Eta zerua ere estalkia den. Bost asola gaizto nagoen, bost asola biluzik noan. Tantaka ari den teilatupearen azpian. Bost asola oianean bizi naizen, edo aitzuloan, baldin libre bizi banaiteke. Geure buruari benetan euskaldunak garen galdetzea ez da horren lekuz kanpoko galdera artistaren ustez. Paseoen eta Gosnarren zurrunbiloan galde eta galde ari da eta galderak golden. Zer da gizon moduan jardutea? Zer esan nahi du emakume izateak? Nolakoak dira onartutako binomioak hartzen dituen rol ezarriak? Zer dira binomioa indartzeko gizarteak erabiltzen dituen ikonoak eta erreferenteak? Nolakoak dira generoen arteko eta genero barruko botere harremanak? Eta abar. Eta abar. Generoa eraikitzea izaki konstruktoa eta alase iztuko. 24 orduko euskaldunera hurbiltzea subjektu teoriko bat eraikitzea da. Eta hiztun funambulista ere zaurigarritazunarekin horretan ibil, alegia galdezka. Nola eraikitzen dira espainoldunak, frantzesdunak eta euskaldunak? Zerk eragiten du eraikitze horretan? Eraiki alba dira, deseraiki aldira. Zer da euskalduna izatea? Zer dago jakitetik haratago? Zalantzan jarri behar du tipologien binarismoa? Zeintzuk dira errepikatzeaz hiztunaren natural itxurako egite performatibo nagusia? Nolakoa da natural eta normal itxurako egite performatiboak sortzen edo ekoizten dituen testu inguru soziala? Eta abar, eta abar, eta abar. Eta berriro aldatzen dut gaurko izenburua. 11 galdera gezur bat desmontatzeko. Periferia guztiak erdiguneak direla konprenarazten digu gutxok eta hizkuntza guztiak periferiak dira, indartsuenak barne. Abaila eskoan indoan,
gauaren binean, ele ahantziak ehiztatzen. Eskola zaharen hormetako kuskandela muskerrak bainira. ETB bat pistorik. Logika nikorik gabe. Bekaitz, zikoitz, zeken. Hau denborako hitzen zurupikaren lekuko nintzen. Ipulareko belarrian bildu sagar txikia. Haurat, ekarriz eta mamiko harra, tuaz, lurrela taurtikiz. Bekaitz, zikoitz, zeken. Bekaina egortzen nuen. Garbotsa zen ere memoria hutsa. Edo sagarroi aparetxia, ziztadunak biak. Antzer egunak egitean. Ilujok eta bariolak eraman zuten San Antolin lehiaketa. Eta zuzuloan etzen nintzen. Ama marean antzoan nola. Ñuñua, ozenki burtsatuz. ETB pistolik. Logika nikorik gabe. Bekaitz, zikoitz, zeken. Erlijioa gatazka iturri, erlijioa zapalkuntzarako aitzakia. Hona hemen Salan Zeniaren beste poema bat. Jainkoa bikote batekin lotu duzue. Zaku sahar bat bihurtu duzue gizona. Eta harri bat jarri diozue ahoan. Zuekin ez da posible inolako bakerik. Itxaropena beste norabait joan da egan. Ez dozue bihotzik. Arantza eskukada bat besterik ez. Gure bizitzak ezpata bide bihurtu dituzue. Mundu zaku batean sartu duzue. Eta jainkoa bikote batekin lotu duzue. Eta artistak amaren hizkuntzaren egunean ez du deus garbi. Honezkero alakorik ez dagoen egunean edarto baten gogoratzen ditu bere amaren batzuk. Pindia, Bardal, Rakero, Pabion, Tolba, Lumia, Zinfio, Riz. Inoren ganatzeko isurik gabe bae hitzakeen hitzak. Bitxi ere bai. Iparekialdeko aizearen teman, orban beltzak itxazten zitzaizkion oin azpietan Santanderreko hondartzan. Bitxi, bitxe, galipota, zapapote, fuela, zapote. Hitz gehiago ere bai zuen. Transmisioa egiazkoa den zinane. Eta dagoeneko bere buruari galdetzen dio esote den bera trans bat. Bere identidadea esote den translingua. Enrique Dussel, filosofo argentinar, mexikarrak proposatutako garai transmodernoetarako egokiagoa. Transeuskaldunak. Ez baitu jakitean transeuskaldunak. Ez baitu jakitean izpilurik ikusten, aukeran egitean. Ez baitu jakitean izpilurik ikusten, aukeran egitean. Eta dino Lauren Zarabiakoa, ezer ez dago idatzita neuk idazten ez badu. Eta dino Joseba Sarri Onaindia, ez gara moroak, euskaldunak ere ez.
Ezer ez garelako erabaki dezakegu zer nahi dugun izan eta zer nahi dugun egin. Ez gara ezer egin arte, ez dugu ezer, ez dugu egiten ez badugu. Eta berriro dio Lore Agirre, auzia ez da izan alez izan, nolako edo alako izan. Kontua egitea da, egitea, egiten duguna gara, izatea, egitea da. Eta azkenik, Judy Butler ere badio. Dez egin ahala gara, dez egiten duguna gara. Beraz ez du izan gura euskalduna transitatzeare utzi arte. Alderra ibiltzera kondenatutik den artean, euskaratik erderara eta erdaratik euskarara transeuskalduna gurago du. Eta azkenengoz begiak altzatzen ditut horriotatik, Santa Catalina zubi emankorra zeharkatzen ari nintzela, ontu zaidan irudi bat proposatzeko. Erdalduna, alegia, euskaldunak sortu omen zuen subjektu horrek, ertz batetik bestera zeharkatzen du ibaiak. Aldiz, alde. Egunero 11 aldiz egiteak ematen dion naturaltasun aire batez. Euskalduna aldiz dorpe mugimenduetan ezin zeharkatu dindabi. Argi nahikorik ez dagoelako. Irudi ikasgarra. Baina orduan euskararen lumadun koloretsu heldu berriak, zantzangorriak, argi gehiegirik ez jartzeko aukatzen dio. Elkarbizitzaren alde. Elkarbizitzaren alde. Alde edo kontra. Guess who is coming to dinner? Asma ezazu nor datorren afaltzera. Spencer Tracy, Catherine Hepburn, Cassini Poitier. Oh happy blacks, oh happy blacks. Edo beste film ingeles hura, Benny like Beckham. Hau da? Beckham bezalakoa esan nahi dut. Keira Knightley eta Jonathan Rhys-Meyersekin. Oh happy Paris, oh happy Paris. Biak ala biak elkarbizitzaren inguruan. Edo hurbilagoko bat, kulebroi formatuan, asma ezazu nor datorren bi haur eskola aldatzera irunean. Jules est un autre, zioen mugaz bestardean, hainbat estimatzen dugun poeta batek. Asmatu duzue, noretaz ari naiz. Mugaranitz zeharkatu dut. Kontrola, zakar, sobera, pairatu. Zuregatik. Badakit, izenetik beretik, eraikuntza faltsua naizela. Orgulua eta belkoa daramatzat, nigan. Gaua dator, lagako ondartzara. Kobre koloreko itxasoan, izaro, datza, itzal. Ogoniur motora, uin eta gaino itxaskatzen bezala da ispilu bilan. Memoria ezabatzen doa. Memoria ezabatzen doa. Xaminak ahazten ditut, nire biharren baliziko ardatza, bizipozez izelkatzeko. Memoria ezabatzen doa, memoria ezabatzen doa. Ubarroi egaldi bat niretsiz, susurratzen dut, aten diton. Nok zaitu. Hark, urrunetik bezen beste maite.
Memoria ezabatzeko. Memoria ezabatzeko. Mapamudia, tatuatu dut. Begiaren zuria, zure atzaren ez galtzeko. Zure atzaren ez galtzeko. Zure atzaren ez galtzeko. Zure atzaren. Ez galtzeko. Lehen esan bezala, poema hauek argitaraturik daude Katalunian Lapizu argitaletxea. Eta egilea, esan bezala, Salan Zenia. Gaurkoz berezken poema. Hegazti, egidazu konpainia. Hegazti, egidazu konpainia. Eta izar usta egingo dugu. Gona eskainiko dizut, ezer zeitezen, zeru guztia igarotzen ere. Zure begiradak, odola gorbor pizten du, eta zure bularra baratze bat da, eta txuaz kolpatzen du. Haizeek, airean, egan daramatzaten, denbora zeharkatzen baitasun jaio berrien jolazak, ikusi eta bizitzeko. Hegazti, egidazu konpainia, eta bagoaz, iesi, odeien bide luzeetan. Hore bigun bat egingo dugu, itxas grizararekin, eta tapakiona zeruko lainoarekin. Eta denbora, ikusiko dugu, arerio zaigulako, eta eguna ez dadin jaiki, eta gaua ez dadin amaitu. Edabe bat bezala arrezazu, garestia naiz nola ura irakiten. Izan zaitez nire itzal, ni zure arnaza izango naiz eta. Eta bagoaz. Eta performantzearen artista badoa. Azken beltzean iztuna funambulista ekilibrista da. Eta une batez badarik ere soka abandonatu behar du bere publikoa agurtzeko. Eta soilik ondoren jarraituko du transituetan. Trans aurrizkiak ezartzen duen adiera bikoitzean. Zehar eta haratago. Zehar eta haratago. Zehar eta haratago. Zeren Julio Cortázarrek behin susurratu zionez, un puente es una persona cruzando un puente. Beraz, zeharkatu haratago joateko. Nora baina, ez dago seguru. Ez dago oraindik seguru. Baina ez alda euskaltzale ororen nahia zeharkatzea haratago joateko? Aintzina hasier, hau da azkena. Poema hau, eskaintzen dut, hemen zareten bakoitzari. Irudikatzen dut pixka bat, jendazte bat, pertsona bat, lehizilegian, zutik, garejna atzean duela eta zuru handi bat aurrean. Bere bizitzeko kemena, bere bizitzeko gogoa, agotza, izan, ala ez izan. Aberastasun haukan, ala ez dukan, horrek muntak duti du, igerren. Hala,
bizitzeko tema hori, bizitzeko indar hori. Uste dut Spinozak, markatu hori batzagatik, igandeko ez batez, konatuz deitzen zuen hori bizitzeko jaidura hori horren gorazarez idatzi poema zuetariko bakoitzari dedikatua da. Eta sinea dukon horren hitzekin hasten da. Thank you for loving me. Kantatzen ahalko nuke baina ena ez ausartzen. Loratzen dabil sahatsa, erreka hitsen egian, sortzen delarik aratsa, maitasun zure begian. Sortzen delarik aratsa, maitasun zure begian. Haizeak burka ditzara eguneroko saminak, hor ditut zure itzara, eta ezpain atseginak. Eguneroko saminak, eta ezpain atseginak. Zamatu dira mendeak, tristura batez ulertu, iriak, hotsak, jendeak, denak dituzte lehertu. Iriak, hotsak, jendeak, denak dituzte lehertu. Kolpean hitz onarturik, bagoaz, azken eraino. Bakarritza oharturik, azkar garela oraino. Azkar garela oraino, zauritan azken eraino. Goiz sakonaren zilada, daramat nik bihotzean. Ukatzen duten bilara, salbatzeko gauotzean. Daramat nik bihotzean, salbatzeko gauotzean. Puztu da, oinak gara. Hartu nauzua eskutik, zapatu ezinak gara. Itxasbazterrean zutik. Zapatu ezinak gara. Itxasbazterrean zutik. Errepikatu nirekin. Zapatu ezinak gara. Itxasbazterrean zutik. Zapatu ezinak gara. Itxasbazterrean zutik. Zapatu ezinak gara. Eskerrik asko Asier Serranoren izenean, Lutxo Egiaren izenean, Itzaro Bordaren izenean eta Salat Zeniaren izenean beraren poemak irakurri baititut. Euskal Herrian badira 120 ama hizkuntza. Gaur da ama hizkuntzaren nazioarteko eguna. Eta hizkuntza hori guztiak maite eta errespetatu egiten ditugu. Eta aldarrikatzen dugu euskara izan dadila, hizkuntza guztien artean zubi. Lan hori tinko egiten ari da elkarte bat. Banaiz, bagara elkartea.